luzera, Ilazki, klasiko bat izan hori da, mago bat, hasi da telebistan truko bat egiten, eta etxekoi ohartarazpena. Alakorik ez probatu etxean. Guk Miluzen esaten dugu justu kontrakoa. Zuek probatu etxean, hemen egiten dugun guztia, eta ondo modatzen bazarete animatu eta etorri platona. Eta etorri eta erakutsi. Hori da. Eurek egiten dute moduan. Alaxe egin zutelako esaterako oierrak eta aritzek, ongi etorri bikote. Eta etxeko probak ondo eginak antza, ze zakua ere irabazi dute eta txalo beroak. Final ikusgarria jokatuta bide batez, aita semeek 4.418 euro dagoeneko pilatu dituzte. Ze sensazio, Oier? Ona, dena oso askar joan da. Bai, egia da, Iritsi da segituan. Konturatu kasi, momentu baten kanpoan ginen, eta horrengoan ja... Zer den, Miluze eta bizitza oro harreza. Laugarren saioa duzuelako, baina asmoa aritz arrakastak bilatzen jarraitzea, edo? Eski. Aita seme harremana osasuntxu orainik ere? Momentuz bai. Momentuz bai, eutxi horri bikote eta zorte hon. Iñakite iraia ze moduz. Ongi etorri. Ondo. Bueno, badaukazu gogu esuepe erakusteko, eta final txuren bat egiteko be bai. Bigarren saioa, oraindik. Iñaki gaur hobeto. Bai, gaur hobeto. Bai, iriai esaten darako hau sartu eta ia zertatzen den, gainera sakua ustuta hori dana, orduen askorik irabazteko ez, baina dena irabazteko. Hori da. Hori da. Karo, ongi etorri bikote. Animo. Eta bikote berri bat Miluzen, Lander eta Maren, kaixo Gabon. Gabon. Zer moduz bikote? Ondo. Kuadrilako lagunak, ez da? Bai. Eta gauza guztien ainetik irakurri dugunez behintzat, kirollari amorratuak Lander atletismoan ari, ez da? Bai. Atletismoan zu korrikak, entrenatzaile ere bai? Bai. Eta Maren bestalde, mendi korrikalari, eskupilotari ere bai? Bai. Zakite bereziki entrenamentu fisikoa egin duzuen Miluzera etorri aurretik, edo... Zer egin du, bai. Aritu zarete, saioa ikusten ere bai, ez da? Bai. Gorputz eta burue. Zelan animezarie, Maren, etortzen? Ba, simaz ikusten dugu egunero programea eta... Eta zandu gube bai. Gube bai, ederto. Sakuen bi, Hori da izpiritua, zakuaren mila, egurra, bikote, animo! Ongi etorri txoko guztiako bai, astera goaz! Gure publikoa Hernaniko Institutotik dator! Epa! Eta txoritxo batek esan dit, hain publikona daukagola bizkotxoa jaten dutelako. Oraindik ez dute jan. Eta begira, begietan abarizai gozea, Gozea, bueno, bizkotxo edaukagu zuentzat, bizkotxoa antxonek eginda gainera. Bai, oso gozoa, erretzeta pasako izan. Ekartzen zu brentzat bereziki. Etortzen naiz goizeko 6etan, ona, ze poliki egin behar da, mimo handiz, oso goxoa, ikusiko duzu. Bizkotxoa aukera bat izan daiteke, mutilek, zeo zer aukeratzeko eta elikagairen bat aukeratzeko esan da. Ze aukeratuko zen dukete? Haulan gustoko duzuen elikagai bat, edo edari bat? Porru patatak. Porru patatak? Porru patatak? Ze ondo? Aritz zer? Ni gehiago pizza. Pizza? Oso ondo. Ba, bitu, jakiekin, edariekin egingo dugu. Jolas eta musikarekin, nordo maira? Ni. Artu leko mesedez. Paretan, musikariak, izango ditu galde batetik, eurek kantatu diote. Euren kantuetan, euren diskoetan edo, elikagai, plater edari hauei, ia lotura honak egiten ditugu, guazen denpora. Mursego. Amaren espagetiak. Golden Apple Quartet. Hori. Zein da? Menú. Oso ondo? Buen menú, bai. Tapia eta Leturia. Ardoari. Kontuz. Juan Luis Guerra. Kafe. Bale. Kain. V berrogei. Ardoari. Oso ondo? Ono? Baldarra abiatu dugulako taula, baina azkenerako erdiak osatu ditugulako. Falta ditzaizkigunen artean, Mursegorena, Egaluzea pistoarekin. Hala izena du kantuak eta kantuak kontatzen du Egaluzea pistoarekin. Nola prestatu, errezeta bat kantatzen duelako kasu honetan. Tapia eta Leturia, Ogitxo Beltzarana, ogia errizitzaion okin bati buruzko kantuan. UB40 taldea, Red Wine ardoarekin ondo lotu dugu. Golden Apple Quartet eta pollo asau, eta bar, menua izeneko kantu horretan, Juan Luis Guerra eta kafea noski, eta Eminentzen Amaren espagetiak.
Barkatu. Bai, Juan Luis Guerra zalea delako. Oso zalie nahi. Eminem zalea Oso. baino kasu honetan. Bai. Amaren espagetiak aipatzen zituen Lose Yourself kantuan. Raperoa da, baina espagetiak ere aipatzen zituen. Ondo, 3 asmatuta, 30 puntu bikote. Bai, Juan Luis Guerra zalie eta batez bai kafe zalie. Bai, biak batera. Super kafe zalie. Bi pasio uztartzen dira Bai, kantu horretan. ederto. Bueno, bidaia apur bat egingo dugu, Euskal Herrian zehar ibiliko gara, Ireia Iñaki. Euskal Herriko herriren bat oso gustoko duzuena? Altsasu. Altsasu? Oitu? Ondo, altsasu Nafarroan jarriko genuke. Bai. Bariketori beharko dugu, nordu maira? Ni. Hartu lekue? Ireia mesedez. Eta Euskal Herriko udalerri hauek ze provintzietan dauden, asmatu beharko dugu. Zuen lehenengo pareak beprest, sortu bikote guazen denpora. Aramaio. Bizkaia. Ez? Arroza. Zuberoa. Ez? Añarbe. Lapurdi. Kontuz? Aramaio. Araba. Bai. Arangoitze. Zuberoa. Astina, lau akatxekin. Taula amaitu delako. Aramaio Araban, bigarren saiak ere, baina ondo kokatu dugu. Arrosa Nafarroa berean dago, Baigorri Hortzaitze eskualdean kokatua, Ablitas Nafarroa hegoaldean, Aulesti Bizkaian, Leartibain, Añarbe da Zuberoa iparraldean kokatu behar genuena, eta Arrangoitze Lapurdi erdialdean. Eta lau akatxekin, punturik bat ere ez. Bueno, hasiera da. Ez da zertatzen, Lander Marenia zeuek aztemasari, puntuak biltzen, eta mena abantailak eta egiten. Musikari, zer etxasuien, musika instrumentoren bat edo zau? Lehen bai. Zer, Maren? Bateria, nik. Bai. Ahi ba, da talderen baten edo? Ez. Zeuk. Bai, nik. Utzi gaiten nuen, Bai. bizilagunak behartuta edo akaso. Ez. Eta kantatu edo Lander koru baten? Ez. Ez, tenore eta ez adire. Ondo. Musikarekin egingo dugu. Jolas, nordu maira? Ni. Hartu Lander leku mesedez. Badu opera bezari itxura, Landerrek, Edo ez, barkatu ez. Musikaren inguruko kontzeptuak. Ikusiko zuie, oso erraz lotuko dituzue batzuk eta bestiek, ea sortea dauen, guazen denpora. Ainhoa Arteta, Sopranoa. Bikain. Luciano Pavarotti, Tenorea. Bale. Txirula, Haizea. Zoragarri. Opera On, Irrati saioa. Aupa. Stradivarius, Klabea. Ez? Sol, Klabea. Bale. Bai. Stradivarius, Ibolina. Bale. Jotxalo! Hau! Batuz ere kirolzaleak direla, baina musika kontutan ere oso erne, bikain, taula osatu dugulako, Ainhoa Arteta soprano tolosarrarekin abiatuta, zoragarri, Stradivarius etxeak egite ditu, biolinak, italiarrak, sofamatuak, preziatuak, Opera On, irratsaioa da Radio Vitorian, operari eskainitako irratsaioa, Luciano Pavarotti tenorea, Nessun Dorma eta bestelakoak, txirula, haizezko instrumentua da, eta hau seguruenik zuek ere umetan joko zenuten. Bai. Eta seguruenik ez bereziki ondo ere. Eta Sol klabearekin taula guztia osatu dugu, 60 puntu! Txirularena... Bai, maitasun askorekin erantzun dute Landerrek eta Bai. Txirula, ederto. Titanic eta bestelakoak. Estropa ezen genituelako. Orain, txirulak... Titanic, joten zen dut? Gure inguruan beti. Zuek ez? Ondo. Txirularekin? Sola, si, la, sola, re... Boa. Claro, guk Europe, ez que beste sasoi bat. Europe, claro, bakoitza ere. mi, do. Txirularekin aritz zuek umetan, zegotzen zenuten? Euskal kanta gehiago. Euskal kanta gehiago, bai, ez da? Bai. Bestea? Nola kanta, nola txirula, seguro. Izena ez hori. Ez du gogoratu nahi. Aritzek uste dut bizitzako fase hori atzean utzi nahi lukela eta guazen puntua pilatzera orain. Txirulak alde batera utzi eta isilik Aritzek hartuko duelako lekua. Ez. Cambio. Aupa, Aldaketa! zendo! Estrategian. Jolaslako goztatoz, ederto. Eta pentsa, aurreko estrategia zematen izan zen baliagarria ona, zaku ere eraman baizuten, baina Banik esan egingo dute. nuke hori, beitu Bai, aritz. ezta? Ni luzera etorritxe, Hori da. behin etorritxe, jolastuko nuke. Errutinari Ondo. uko egin, eta ikustagun Ondo. orain oierri mintzioka eta marrazten, isilik hortxe lau kontzeptuak, denbora. Ea, marrazten hasitan, zer dago hor, Aritz? Bota zerbait, Aritz? Sto bat, Ez.
Marrazkia. Marrazkia. Ez? Zer da hori? Zapaburua. Bai, bikain. Beste marrazki bat. Txertoa. Bakuna. Kontuz keinu egin, Oier? Oier. Bero. Segi, segi. Analisia. Odola ateratzea. Aldatu. Ea, imintioka, Oier? Komunera joan. Kaka egin. Berakoa. Bai. Zora darri. Eta beste bat, imintioka? Jan. Lana. Barazkia. Oso Marrazkia ondo. zora darri. Ea harik eta boro biltzen dugun. Marrazkiret. Bota, haritz. Jeringuilla. Agian virus bat behar genuen, berean katxuek ez, eta guzti koronavirusa, zelako? COVID-19. Ondo, Bai, ondo. COVID-19. Beste beherakoaren birusa berriz ondo adirazi dugu. Libre, harin. Zora darri. 60 puntu, oso ondo! Zora darri. Iñakik eta Iraiak ez dakitze estrategiari eutxiko dioten kasu honetan. Aurreko saiokoa. Aurrekoan bezalaxe, alegia Maira joango da Iñaki. Iñaki bera, oso ondo. Bai, bat trebea denean, baizu. Bai, Horri bat eusteari ondo dagoelako. telenovela ibili danien Baita ere. lanien, ba, Bereziki bueno, hori fin. dauka, bai, ondo. Atal berri bat telenovela honetan, ea laukotzetuak bertan, denbora. Marrazen hasiko gara. Zagor, Iraia. Ondo? Baso bat. Destornilladorea. Bai, Zora darri. oso ondo. Bigarren marrazkia. Poroa. Ondo hori da, Baia bat. Bero. Balkoia. Ez. Miradorea. Ez? Ondo hori zen, Gidatu. Kotxea. Gidaria. Barkua. Bero? Olatu, kapitaina. Vale. Kapitaina, bikain. Eba. Atzea. Nekatu. Edan. Mozkor. Resaka. Ez? Igeri egin. Eguzkia hartu. Bueno, hortxe gabiltza. Denpora maitzen bota zer, Iraia? Ez dakit. Iñaki ondo, biombo bat. Bai, oso ondo zegoen marrazuta, Bai, bai, Biomboa bai. ez delako erraza, eta bestetik... Oporrak, orokorrak. Bai, Ah, oporra. Bai. Ez nekien. Ja, Eta gero ja normal. bakoitzaren oporrak, igual Iraiak ez du igeri egiten oporretan. Zer egite duzu oporretan zuk, Iraia? Deskantzatu. Deskansatu, ja. Deskanso gutxi Iñakirekin, ez Neupe da? bai, deskantzatu bi, 40 puntu hau Ondo, batzuek. ondo. Abanikatu. Baita ere, ez da hori da. Ondo. Palmondoen azpian egon, eta bar, Lander eta Maren, nor da, betiko galdera, biotan. Bertiki trebea, Mitioka? Marenek dio, bai. Sinetxita, Maren, horrelako lehiakideak maite ditugulako guk. Ni naiz trebea hemen. Lander, ea bestaldean ere trebe moldatzen garen. Haupa mutilek. Batez ere zuk bota proposamenak, ea lau kontzertuak asmatzen ditugun. Denbora. Ea ba, imitio kasita. Kotxea. Gidatu. Gidaria. Gidaria, no? Marrazki bat orain. Afrika. Mapa. Mundua. Lurraldea. Euskal Herria. Marek kokatu beharko dugu. Afrika. Kontinentea. Lander ondo zabiltz. Beste marrazki bat hau. Tuboa. Ondo? Zigarroa. Ez? Nio. Zer dirudi horrek, Lander? Datu. Aria, elotu, jan,
platera... Nastu. Rimaren. Bai. Ez dakinik ondo irakurri badun Asia zen. Hor, Afrika do... Bai, Afrika egiten ibili zera. Ja, eske berari ondo ateratzen zaio Afrika, esan du gau. Claro. Egon Afrika, eta asmatzen duen. Da gero marrazkia preservatioa, esan, txitxarra bat eta preservatioa bat. Bai, egin du bi formatan, erabiltzerakoan, erabili ondoren ja... Ximelduta, Ondo? Bat, mutilek oso ondo, venga, goi puntu! Erto! Ondo. Hau da, beldurrek eta ikarak enduteko miluzeri, mutilek? Ja. Bai, lotxak kenduteko. Erto, itazkutua. Nordu maira. Ni, naiz. Venga, guazen. Oier, langile gaur. Bai. Gaur arakta hona ibiltzeko, goz? Erto, baia, bien arteko konexioa, jarri ezagun martxan, guazen denpara. Mosteko, Labana. Vale. kotxea, Piratu. elegantea, Limusina. Oso ondo. Zoragarri. urrezkoa, Eraztuna. begietara, Betaurrekoak. txinpartak, Paso. paso, luzea, Txoka. plastikozkoa, Kablea. barruti zuloa, Bitz, urrengoa. musika, Instrumentua. jotzeko, Partitura. idazte. Ikain. Ondo! Bazen bestea baino errazagoak ere badirelako, jarraien zetzarrena pilota zen, baina gau, batek ez du jakiten paso egin edo ez, dirdira eta tutua ez direlako kontzepturik errazenak ere, baina izue, aurreko 3 ondo emanda, 60 puntu, ondo! Iñaki Iraia, zauen txanda itxaskutuan, momentu zatzetik, ia erremotatzen dugu, nordu maira. Ni. Iraia hartuleko mesedez. Sorte hon, tita, ia azkar-azkar, eta konzentratuta egiten dugun ariketa, sortarik onena, guazen denpara. Paso. Kotxea, Gurpillak. karrera, Ralia. Oso ondo. elizan, Otoitz. itzaldia, Apeza. itzaldia, Paso. paso. Janaria, Barazkiak. berotzeko, Sua. eramateko, Taperra. Bale? Bai. marrazteko, Margoa. paso. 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 Bueno, paso. Bai, hor, gertu ibili gara, Elizara ere sartu garelako apaizak sermoia, botatzen du, sermoia zen bilatzen genuen itza, baina gainontzean ondo. Taperra, ni pista modura ere erabiliko nuke, garbitzeko oso zaila. Taperrekin, Batez be, baratxuri sopa, Bai. claro, emote matzien gorri. Oparitan eman nion taperra, gero garbitzeko lanak. Ezin garbitzu gaudana fairigaz, bai, bueno. Merezi izan zuena, eta zuen ariketak ere bai, 40 puntu, bikote! Baina ez da erraza, Eta makarroia tomatekin eta taperra garbitzen hasita ez duela joan nahi. Bueno, Lander, maren, itzeskultura, jolasteko momentu, bai? Beldur barik? Bai. Erto, nordu maire. Ni jogaraz. Lander, hartu leko mesedez. Maren ibilizari ez ezalan? Bai. Bai, ziozkan bai. Ez dut ez gure esan, baina... Marenek esaten du, bai, eta gero, bueno, bai, bueno, ikusiko dugu. Guazen motile, denpara. Jateko. Frutea. Txarrie. Txorizoa. Ikain. Paso. Pilota. Narrua. Modalidadea. Trinkete. Bestea. Pareta. Paleta, bai, zuzen. Kirola. Korrika. Txokeak. Rugby. Ondo. Paso. Animalia. Txarria. Narrastia. Horri, ondo! Ondo, Paleta ere, ja, gutxien espero benuenean agertu zaigulako.
Pilotariak eta paletaz aritzen zarete? Bueno, batzutan. Bueno, tarteka bai. Bai, paleta da edo pala da ba? Pala baina paleta ere badago, tamaina vale. ezberdinetako daudelako, eta bar, ondo hitz egiten hori beraiek, eta errugbia ere asmatu dugu, baita txorizoa ere, 3 zuzen erantzun da, 60 puntu! Zondo! Txorizoa bai, Txorizoa bai, hori bai. Markagailuak nola duden ikusiko dugu, 150 bildu dituzte momentuz, Donesteben Oierrek eta Itzek, Altsasu Santurtzi 80 puntu, Iñakik eta Iraiak, Lander Paretamaren 140 zean gurin, Tribunen berbak erabakiko dute dele guztia, betiko moduen, Oier, konzentratuta? Azteko prest, behintzet? Urduri jartzen zara hemen. Azteko prest? Bai, markatu. Guazen, denpora. Kemena, Santa Grazin. Auska. Kemena, Santa Grazin. Albidatea. Galga, frenoa, Eibarren. Auska. Iñaki? Kemena, Santa Grazin. Albidatea. Galga, frenoa, Eibarren. Auska. Kemena, Santa Grazin. Albidatea. Galga, frenoa, Eibarren. Pesia. Lander? Kemena, Santa Grazin. Albidatea. Galga, frenoa, Eibarren. Brava. Mesprestatu, Zuberoan. Gustatu. Erdi mozkortu, Sopelan. Galutu. Zurlindu. Bai. Erdi mozkoratu da txurlindu eta geratu garelako gu ere. Lander, baina egia da, demora bukatu denerako aurreko 3 ondo eman da geneuzkala. Primera hasi gara, 30 puntu! Bai. Bigarren taula dator. Iñaki Iraia. Prest, konzentratuta eusten diogun. Iñaki, guazen, bigarrena, denpora. Ziraia, hegoaldean. Mukerra. Ziraia, hegoaldean. Betuna. Zakarra. Mukerra. Buruko kolpea, Bergaran. Gaztaikoa. Arotzen ziria, Lakuntzan. Mamarra. Lander? Ziraia hegoaldean. Betuna. Zakarra. Mukerra. Buruko kolpea, Bergaran. Gazteikoa. Arotzen ziria, Lakuntzan. Ondamua. Ziraia hegoaldean. Betuna. Zakarra. Mukerra. Buruko kolpea, Bergaran. Gaztaikoa. Arotzen ziria, Lakuntzan. Mamarra. Oier? Ziraia hegoaldean. Betuna. Bai. Arotzen ziria, Pontxona. Pontxona, hori falta ditegulako. Baina bueltan eta erreboteran garrantzia beti aipatzen dugulako, Oierrek azkenean bat zuzen eman da, 10 puntu! Lander Maren, zebekaz hasiko gara. 3. taula dator, iausten diogun. Lander, denpora. Egoera. Añaborma. Egoera. Xubilaroa. Oier? Egoera. Eratara. Egoera. Aurkintza. Zuzenean, Gernikan. Eratara. Egu berriak, Aezkoan. Baiaritz? Xubilaroa. Armi arma, Zaraitzun. Añaborma. Odei trinkoa, Elizondon. Goibelmurrua. Etengabeko min harina, Legazpin. Auta! Isirria, ondo? Ondo. Proba hasi aurretik aitari galdetu diogulako ea urduri ote zegoen, konzentratzen. Azkenerako seme ere konzentratu zaigula. 5 zuzen eman da Aritzek 50 puntu! Markagailuak onela geratu dira, 50 puntu lehenengo markagailuan. Donesteben, bigarrenan 80 puntu. Lander Maren, ondo, zean hori 170 puntu. Eta honen bestez, Iñaki eta Iraia, bukatu da, miluzeko zuen ibilbidea. Bai. Pena, Bai. ze oso gustora aritu zarete edo ala sumatu zaitu zegu Bai, bai. behintzat? Bai, bai. Ze gertatu da Iraia? Oso laster jaiki garela. Bai. Eta ondo aktibatuta etorri barra dagoelako miluzera. Baina, gainontzen aipatu dugu hemendik kanpo elkar ondo hartuta eta oso aktibatuta ibili zaretela besteak beste Queers izeneko proiektuan. Bai. Besterik sortuko da, Iñaki?
Bai. Espero bai, Bai, ez da, ikusi dugu hemen, inintzioka eta proba hauetan artista hutsak bazaretela. Bueno. Bueno, Bueno, eta saltxeruek be bai. Toko dute. Hori Eta bai. lagun minek be bai, eta ikusten da ze ondo alkarra hartuz etorri zarien, da guretzat gozada bat onelako bikotiek izatea. Sekulakoa. Eskerrik asko! Apa, bikote! Fenomeno! Oso ondo. Aurrera egin aurretik Iñazki. Zu badakizu Bakio dela Euskal Herriko Sobiet batasuna? Bai, bai. Bakizo? Bakizo. Zango nuke ezetz, Ez? nebe zalantzak. Ba, ikusi, bertan topatu dugulako kartel bat, eta bertan hasi da nolabait jabetzaren abolizioa, komunismoa, sartuko da, bakiotik barrena. Begira ze kartel ikusi dugun bertan, kartelean irakur daitekelako jabeduna ez sartu. Alegia, jabedunari bide guztiak itxi dizkiote, euskaraz, gazteleraz kartelak adierazten zuelako finka partikular prohibido el paso. Baina euskaraz esan dute, ez, hemen jaberik ez da onartzen. Hau da, Sobiet batasunaren erreserba Bakion, polita, gustatu dute gu Ondo? zazpikia? Gustatzen atzu, azken aldizen, Badago hemen Bai, gustatzen atzu material azken pixka aldizen. bat. Bai. Maider, eskerrik asko, zazpikia bialtzearen, Polita. ederto. Izan badin fora bakizo azunbarik. Bakizo. Txakolintxu eta hartu bertan. Zenetik hasiko gara? Karo, orain lanien gauzelako. Bigarren fasea. Oierraritz, sakoa irabazita, txakolintxu bat, hartu daiteke bakizo Bai. Eta, oier porru patata on batzuekin. Porru patata on batzuk. Landermaren beste horren beste. Ze pisu ganetik enduta. Dinot, aurrera egin. Ba, etorri eta aurrera egin. Ondo, oin erakutsi beharko zire bigarren fasien zetrebiek zarien. Vale. Definizioa doz, oierretaritz, txandaka, ea puntu mordo bat pilatzen dugun. Oierrena lehenbiziko, aritzen ondoren, biok prest. Goazen ba, denbora. Oporretara joateko hartu oiden ibilgailu egalaria. Hegazkina? Sondo, hegazkinera igo aurretik prestatu beharko duzuna. Maleta. Bai, maleta izteko beharko duzuna. Alikatea. Ez, indarra baino, Habilidadea. edo? Abilezia. Abilezia hori bai, neguko olimpiar kirola. Eskia. Oso ondo, eskia egiteko gunea, Estazioa. estazioa, oso ondo. Estazioan igotzeko erabiltzen den gailua. Teleaulkia. Teleaulkia bikain, belarrean edo izotzean egin daiteken kirola. Hokeia. Hokeia, oso ondo. Kirol leia. Kirol. Leia edo Kompetizioa. erre batekin hor, potaritz, saiatu. Kirol, Txapelketa ez. ez, erre batekin, kirol proba. Eta neguan izozten direnak. Aintzirak. Aintzirak! Resta sartu. Izoztu eginda. Bai. Denbora bera ere izoztu Jon eginda. Gong izoztu da. Bai. Bueno, Ja. ederto, zazpi, hau pasue, kirol bat amar puntu. Bagitu, zoriontasunaren klabeetako bat. Maleta gero eta txikizago egitea. Bai, ezta? Da lasai hartzie. Bai. Gero zagur, gutxi behar da. Kulero batzuk, Hori da. kaltzetinek, jazta. Oporretara joateko ez dela besterik behar. Bakeron batzuk, egunen eurekaz, Eta ibiltzeko listo. eta listo. Eta bestela erosi berriak. Lander eta Maren, zuen mi luzera etortzeko maletan zekarri duzu, Gauze asko. Nik Gauze asko. Ze asko? Kolonia txuen, urbiltzen daien imozitxu moteko, klaro. Ilusioak, emena, indarra. Niki batzuk. Bai, ez da, iztegi batzuk definizioak Ondo. errepasatzeko, hori da. Ea ba, balekoa izan den errepaso ariketa hori, badakizuen nola funtzionatzen duen, Landerrentzat lehenbizikoa, Maren ez da bigarrena, eta jazen bat puntu pila ditugun. Biok prest? Goazen ba, denbora. Hainbat arrazoi dela eta euren lurraldea utzi duten jatorri bereko herritar taldea. Bota, euren lurraldea utzita, jatorri bereko herritar taldea da. Lander, bota zerbait? Dezazita, diaspora. Euskal diasporaren provintzia. Maren. Zemagarrena, laguntza modura. Zortzigarrena. Zortzigarrena oso ondo. Euskal diaspora handia duen herrialdea. Bai, Lander, herrialde bat. Tatuatua, Ez, eta dauka hor tartean. Frantzia, Ez, edu. Venezuela. Eta Euskal etxe gehien dituen herrialdea. Hor, Maren. Hortxe dago, Argentina. Bai, oso ondo! Vale. Denbora. Oso ondo. Erre bat opari,
Argentinako Rosarioko Euskal Etxie esan, gu ikusten egoten ziena, etorri zien bertatik lehiatzen miluzera, eta agurra hundi bat diasporara hor ikusten bazauzien. Ondo! Venga, bi, mutilek, motorra guretzen azteko, 20 puntu! Ondo! Oie, Roritz, eroglifikoetarako gogotxu? Bai. Vale. Badator lehenengo... Oierrek ez du erantzun ere egin zen. Ja, pantallari begira jarrita, oso ondo. Oso ondo, badator lehenengo denpora. Hilabete honetako gauzarik okerrena. Zer? Al bai? Al muxu, al pa. Pa bai? Al azoka pa, al azoka muxu. Al pa bai, tartien? Al da muxu. Hilabete honetako... Azoka agertu da askotan? Al, lanota alderantziz, da, Durangoko azoka, da, askotan agertzen da, da. Da, bai. Da, aldapa. Pa. Hilabete honetako... Hauek zakua irabazi da baita gugate. Aldapa bera, ere entzat. Urtarrilak ez dauka aldaparik, oierretari zentzat. Bueno, hortxe gongara, gertu. Bigarrena? Zaila nahi zui, Alpa atara. Bai. Venga, bigarrena, animo! Denpora. Ze garesti dagoen? Ama lurrua. Amari zer egin. Ama paria. Usaina, kiratxa ez. Am ez. Ma bai. Ma gaita. Amariak endu, bi aukera. Edo am, edo ma. Orduen, ma, atxa, matxa. Eta kolore berdeko atxa gainera, genuke alboan nahi, argaziko persona hori. Dabitu begi politxetako zela, Bai, Urbiltzeko moduko, Geratuak. Bueno. Lastima. Venga, nintxu hau. Oie, Roritz, guazen, hirugarrena denpora. Nongo matrikulada hori? Espa bai? Pasiar, espa iniarra. Vale, Ondo. Hori bai. Espaini arra. Ondo. Hau dugulako, eta bier orain aritzi esaten, eski aurrekoak ere ala egin izan magenitu. Ez torturatu, bat sikiera sartu data. 30 puntu, ondo, bigote. Bada zerbait. Ez torturatu, ez horbildu espabatera. Sufritzen zenuen, apurbet. Bai, gehiago iruditu dalako betidanik 10 bat. Luxuarekin eta lotzen da joaten zaren arte. Eta geroan, segula guarrila dena txanoa gantzitaz. Hau da luxua, seguru. Kaldue. Bai, ni nahiago ondartzara joan eta listo. Ez para baino. Bueno, mutilek, eroglifikoetan itxura dana oso onak zariela. Ikusiko da. Ikusiko da? Ondo? Marenek badezu bai ez horik emanen. Bueno, eta landerrak esetzik be. Ikusiko hori ondo dau. Venga, mutilek, lehenengo eroglifiko da, guazten denpora. Garai honetan lepo beteta daude. Nor da? Mendiak. Ez? Nor da? Si, esaten da. Sodio, si... Si, bai. Goikuen nor da? Sodioa zelan. Jupa, askartu berritugu, erantzunak, zer laguntzako dupe bai. Jim Carrey, Jim, sodio, na, Jim, na, si, Cervantesek bairi, oak, gimnasioak. Taula periodikoa ez dugu ekarri, maletan, ez da? Elementuak eta gimnasioak. Orain urtarrilean bai, gero ia otsailerako jendeak amore ematen duelako, eta... Bueno, venga, berotzeko izan da hau. Gimnasioe buruen. Venga, orain, guazen bigarrena, denpora. Amagi inarrebak aurkitu du? Gor. Bai? Beku zer da? Gor? Gor. Zer da hori? Aurkitu du? Ze aurkitu du? Gor. Gordeta. Ez? Pua bat. Pua. Gitarri ezoteko pua bat. Bai, detarik ez da erabiltzen. Gorpua. Gorpua aurkitu du amagin arrebak, beri espada ondo due. Bai, ez da? Ondo. Eta thriller baten hasera ere bazen, eroglifiko, amagin arrebak gorpua aurkitu duelako. Ondo. Gitarrarik ez duzo. Ez, horre. Txirula bakarrik. Txirula bakarrik, bale, derto. Venga, hirugarrena, mutilek, asmatu behar dugu, guazen, denpara. Nik ikusi nuenean. Iesen. Venga, bai, Maren. Iesean zioen. Si? Zion. Si?
Zioan. Zioan. Zioan, venga, bai. No. Ez entzuten, IES-ean zioan. IES-ean zioan, osando. Eta zuek ere IES-ean aritu zarete etengabe, baina azkenean hirugarren hieroglifikoa osatu duguta 30 puntu. Osando. Goten. Bai, esaten ari zatzaizkit, beldurtuta dauden lehiakideak, bai, kaleratuko ditugula, osando. Ikararik ez, Urduri, Maren? Osando. Bai. Baina Ba, bigarren fasera heldu garata. Apurtzuet. Ahí está. Zertara, bereziki exigentea zure buruarekin eta, Maren? Keba. Ez, Gaur, lemizikoz, gaur, deskubritzen ari zara zure aldaera berri bat. Apa Bueno, ba, motilek. urduri bat zeuden, orain zesanik ez, esaldi bihurria badatozelako, oierretaritz, zeitxura? Ondo? Ondo. Ondo? Bueno, Bai. momentuz aurre hartuta Bai. bazabiltzate. Bai. Ea alde horiek nabarmentzen ditugun. Guazen esaldiekin, lemiziko antolatzera, denbora. Poltsikoetan. Ez, Duela, duela, 100 urte, 100 urte, tresna hau poltsikoetan. duela 100 urte, Hau, ez, Poltsikoetan. poltsikoetan, tresna hau, eramaten. Duela 100 urte, Ezinbeste- poltsikotan eramaten. zen, tresna hau, Zen? ezinbesteko. Tresna ezinbesteko hau. Ez, Ezinbesteko tresna hau. Gai, lasai. Bai. Lasai. Bueno, bakigu. Ordena zuek proposatutakoa zuzena zelako, baina guk geurea behar dugu. Bai. Eta hori zen geurea. Baina gertu ibili poltsikotan gara. zer dako zu? Nik bat ere ez. Maitasuna banatzeko, besterik ez. Ondo. Zu bai? Ez. Ez, nuk ez. Zuek? Zuek? Bai, Zer? pañueloak. Pañoloa? Ondo. Zondo. Zorte honaren pañoloa ez da, Aritz? Ea, ba. Landerreketa marenek kondoiren bat. Imintziokakue. Eta erabili gabea. Imintziokakue. Ezta? Bale, oso ondo. Bokalak, badatu zela? Oier Aritz, goazen. Denbora. Gure, Ez- gaur egungo. Egungo. Askok, Askok. Aurretik bokal bat. entre, Ezaen. Internetaren. Internetek aitaz. Aitaz, zer da hori? Internetera konektatzeko. Internetera. Gaitas, esan du hierrek, erabat desesperatuta, ez zuterren alako hitzik, esaldian. Tira, zertzela datxo batzuk eta jasotzen ari gara, sikiera. Lehenbiziko esaldia irakurri dugu osorik. Zertzela da baino esaldi guztia behar genuke. Kasu honetan puntu batzuk ere pilatu nahi ditugulako. Antolatuko dugu, hirugarrena, Guazen, bai. Prest. Venga. Guazen bat, denbora. Umentzako, Umentzako, zuria, ez? Umentzako Ipuin. ipuin. Ezagun. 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 Berari. Ez? bateko. Bateko. Untxi Untxi, zuria. zuria. Berari Begira. begira Ez? dago. Zuria. Begira dago Ez? une oro. Une oro. Begira dago. Berari begira dago. Nero dago, berari begira. Eta beste behin. Arrastue. Bai, Ipuineko untxiak. bai. Gogoan izan hori, Zerbait daitza. Internet ere entzun dugu. Behar genuke bat osorik Venga, dena bikote. den, Bai, Guazen. nahi bai. Puntu batzu pilatzeko. Bai. Bokala datoz eta ea ba. Denbora. Ez. Ez. Oso ondo, bai, ez. Da, munduko Da, handiena. munduko handiena. Baina Baina Londres... Londresekoa koa. asko bizitatzen da. Bale! Asko bizitatzen da hori bai! Bale! Bai! Bai hori xe. Matu, venga. Bale, bat. 30 puntu. Oier, Arit, ez da munduko handiena, baina Londresekoa asko bizitatzen da. Zer da? Erlojua. Komodina jokoan erlojua ikus dezagun. Oso ondo! Ondo, Oier. Eta ze flogoa gainera, imintzioka eman duelako erantzularen berri. Oso ondo. Ei, kontuz. Oso ondo, bigmena ze Garai zederra. Garai batekoek? Eskumuturrean ibiltzen genuela. Bai, ez da. Bai, eta Galdu da hori, baina. duela mende bat Jasko. poltsikoan eta, ederto, Aliziaren untxia, une oro begiratzen, oso ondo. Oier, Bai. Aritz, puntu askorik ez, baina zegainak ondo beteta. Lander eta Maren, zuek ere puntu batzuk behar, Sokatiran lanak errazteko behintzat, eta komodina, eta dena dagoelako jokoan, ez dakit etxetik aritu zareten. Atletak zarete, esaldi bihurretako atletak ere bazarete? Bueno, etxetik. Bai. Bueno. Eziak saltatzen eta trebiek. Bai, ez da? Maren, urduri zaude oraindik? Hobeto. Hobeto orain? Bai. Hobeto, eskerrik asko. Nahi duzu laguntzaren bat? Ez, ondo zaude. Momentuz ez. Zu bestela esan, Maren, Vale, laguntzeko gaude, Ados, esaldi bihurriak, guazen lehenbiziko antolatzera. Denbora. Ose,
Ez. erabili. Ez. Txampon. Ez. Antzina. Antzina. Antzina, txampon. Txampon. Baina. Ez. Txampon. Ez. Antzina, txampon. Bezala. Bezala. Erabili. Erabili. Izan. Izan. Zen. Zen. Baina. Baina. Gero. Ez. Baina. Jan. Ez. Ai, alo. Gose izan ezkero. Behar ditugu proposamenak bizkorrago, Ondo. Apurtxuetan intxu hau. Bai. Ondo. Bai. Ze lankideok denbora gehiago ezin zaie eman, ezta? Ez, antza ez. Orduan dagoen denbora baliatu beharra dugu. Erritmoa bizitu, ados? Eska ezakegu crowdfunding bidez, Egingo dugu. Baina, Ikusiko dugu gaurko lauak nola egite dituzten da. Horren arabera. Momentuz, denbora gutxi daukagu, beraz, bizi-bizi bokalekin. Ados? Guazen ba. Denbora. Triste da. Triste. Goibel. Triste. Aurretik bokal bat? Triste edo. Edo. Goibel. Goibel. Bazaude. Anka. Ezan. Ezaen. In. Ezain. Ezaun. En. Ezaen. An. Ezan. Ze bokal bat da? On. Honek lagunduko dizu. Epa. Honek lagunduko dizu. Eta ni ere laguntzeko nago, baina... Botar zure zerbait, bokal batzuk, zuzentzeko edo, eta mesez, ozen, Maren, atera hotxa, Laguntzeko zauz hemen? Horretarako bakarrik? Bueno, eta adarra jotzeko ere, bai. Ez, igual, zure lehentasuna da. Nire lehentasuna Nire, da, bai. zuek ondo pasatzea. Ah, bale. Eta diru irabaztea, eta Maren, ondo zaude? Ai, ja, hasi da pixka bat nazkatzen nita, ai, jode, esan dizu dala, ba. Guazen hau antolatzera, lortuko duguta. Bioprest, denbora. Osagairik. Ez? Willy Wonka. Willy Wonka. Ez? Gozogilearen osagairik gogokoena. Dela esan genezake. Bale! Dela esan genezake! Bale! Hau da proba bikoitza, ze Landerrek esan dago ere dekodetu beharra dago. Horrela... APK ari zaretelako. Bota argi eta ozen. Behintzet, revisioa. Bai, egin beharrik ezaugat. Egin beharrik ezaugat. Hau entzun dudanerako ezkabiltza. Emakume bionikoa. Bai, ez da. Bokalak, eta ea bigarren esaldi bat ere guztiz osatzen dugun. Bai? Guatzen bat, denbora. Jateko moduko. Jateko moduko... Modukoa bada. Bada. Ere. Xaboirik. Xaboi eta... Xaboiak eta... Xaboiak eta... Kosmetikoak. Egoteko. Ez da egoteko? Egiteko erabiltzen da. Erabiltzen da, bai! Bai! Osando! Ondo boikote? 60 puntu. Mutilek, Willy Wonka gozogilearen osagairik gogokoena dela esan genezake, jateko modukoa bada ere, xaboiak eta kosmetikoak egiteko ere erabiltzen da. Zeri buruz ari gara? Olioa. Olioa, ikus dezagun. Kakaoa! Kakaoa, lastima. Komodinik ez. Bueno, zemuz joan da? Ondo. Zan dugu kakao desente proban zehar. Hori ere bai. Baina tira, bukatu denerako eta sokatirara bidean goaz, oierrek eta aritzek 120 puntuetako modina, Landerrek eta Marenek 110 puntuetako. Interesarri. Ondo, sokatiran puntu askorik ez dantz egiteko, ia gai zareten batabestinak lapurtzeko. Sokatirara goaz. Landermaren zauekin hasiko gara. Denporarik ez galtzie, onena. Azteko prest, erantzuteko prest? Ba, hasi egingo gara, goazen denpora. Zein kolorek adierazten du dolua Indian? Beltza. Txuriak. Zein da Bizkaiko parke naturalik handiena? Gorbeia. Osando. Oierraritz. Zauekin goaz, denpora. Zein programa arduratzen da Euskal Laburmetraiak nazioartean zabaltzeaz? Paso. Kimuak, zer dago hurbilen? Hau, hori edo ura? Hau. Osondo. Hau batez, hau biek erantzun dutelako. Sondo, soparekatuta markagailuak Landermaren bizkor eta zuzen, Guazen denpora. Zein ingeleseko siglekin adierazten da fitxategi bat dokumentu formatu eramangarria dela? PDF. Osondo. Oierraritz. Denpora, zer bihurtzen da ahots goran irakurritako liburu baten grabazioa? Podcasta. Audioliburua. Ezara zaharraren arabera, noren aragia ez du jaten otxoak? Otxoarena. Osondo. Landermaren denpora, zein koloretako kupulek egin dute ezagun Santorini uhartea? Berdea. Urdina, nola du izena pop surrealista egiten duen Ordiziako musika taldeak?
Oso. Kaukorikura, zein ofizio izan zuten 19. mendetik aurrera Amerikako Estatu Batuetara migratutako gizon euskaldun askok? Metalgintza. Artzaintza, zein herrialderen zati bat dago Poloniaren eta Lituaniaren artean? Errumania. Errusia, ze kolore dute kaleko postontziek? Horia. Osondo. Eta postontzetik zenbat puntuk egin diguten iez. 90 inguru, joan direlako bestaldera. Eta Oierretariz pozik orain, noski, komodina ere eskuartean duzuelako besteak beste. Mutilek denpora, Karibeko zein herrialdetan jaio da munduko 8.000 milioi barren biztanlea? Santo Domingo. Herrialdea? Puerto Rico. Dominikarra Republika. Zein osagai da derrigorrezkoa tortilla bat egiteko? Arrautzak. Osondo. Landermaren denpora, zein da gaur egun ordenagailuko testu prozesagailu hedatuena? Oso. Uorra, zein espezialitatek aztertzen ditu begiko gaitzak? Okulistak. Oftalmologia. Zenbat begi dituzte olagarroek? Bi. Ez da tentzuten ezer. Eta garrantzitsua, hau batez erantzun beharra dagoela gainera, batek urdina besteak horia, lehenbizikoa hartuko dugulako aintzakotzat. Bi esan duzue, kasu honetan lehenbiziko, eta horregatik geratu da denbora. Oierraritz, zeuen txanda? Azteko prest? Bai. Venga, denpora. Nola du izena dragoibolako neska hile urdin azkarrak? Paso. Bulma, bukatu ezara, urtarrile euritxu, urtea Elurtxu. dirutxu. Ture, protagonista duen zenbatgarren eleberri argitaratu du Jon Arretxe idazleak. 7. 9. Ze lore oparitzen dute herrialde katalanetan aprilaren 23an? Arrosa. Osondo. Eta komodina? 3 segundo falta direlako, baina larri ginen. Bai. Lander eta Maren, eutxi. Mutilek denpora, zein herrialdetan du jatorria Yorkshire Terrier txakur arrazak? Ara! Espazian! Eskozian! Eta denbora bukatu denerako, komodina erabili gabe eta alata guziz ere, Oierrek eta Aritzek 128 puntu, Landerrek eta Marenek 102. Bueno, Landermaren, gatzen eginda. Etorri miluzera animatu iritsi. Eta, aurrera egin. Bai, ezta? Urrengo miluzen, beste aukera bat? Ozenago urrengoan, ados? Aupa, mutilek! Gero arte! Eta azte sokatira ikusi dugun, Oierrek eta Aritzek eurek ere aitortu dute. Ez dela estrategiarik onena izan gaurkoa, Komodina erabili gabe geratu zaigulako. Baina alata guziz ere nagusitu gara. 128 punturekin gainera. Hoiek euro bilakatuta, eta aurrez genituen guztiei batuta dagoeneko pilatuta dituzte 4.556 euro. Hau! Eta zuentzako iaz esango dugu, ogi papurru batzuk, zakuan, jokoan ditugu, 662 euro. Zondo? Bueno, ja, kao, lehenoko esan da orain jendeak ez du txaloririk egin, nahi. Neuk txalo, 662. Txalo! Jungo ginen afaltzen, jungo ginen, bueno... Eta jarraituko genuken joaten. Oierraritz telebista zaliek bazarete, miluzen egoteko? Bai, zer bai. Bai. Ni neube bai esate baterako, oso telebista zalien nahi, gustatzen zait ikusti zelan eginta dauen, eta hori dana. Akatsak atera beste. Ez, bai ikusi realizazioak eta, baina telebistak badu azken aldian... Bueno, kompetentzia latza seriekin esate baterako eta plataformekin. Bazarete, serie zaliek? Bai. Bai, batzuk bai. Ia baliogarri zaizuen, zakuaren bilagoaz. Eremuak. 2015, 2017, 2019. Ondorengo serie ospetsu hauek zein urtetan estreinatu ziren asmatu beharko duzu, Noiz hasi ziren. Sorteon. Eskerrik asko. Better Call Saul. Sonatzen baina ez dut ikusi. Better Call Saul da, beste zelari, Breaking Bad dena, ez da? Abogado dena. Vale. Saul da abogatu baina ez dakit. 17 edo 19. 19 soberago izan ikusten. 17. Batzakatu bai. 17, jarri dugu.
13 Reasons Why. 15, 17. Bai. Gazte ikusi dena, baina lehenbiziko bi temporadak edo bai. Zuretzat. 2015, nik uste, sobera, baina 19. Igual 17 gure bai, Zazpi. 17. Natzuna. 17. Merli. Oia zarrago da. Ez? Protagonista da zarrago. Baina lehenago, nik uste lehenago entzala, ez? Dela zazpi urte. Dozena katalanez, eta gero... Eskat urte batzuk. Hamabost. Bai. 2015. 2015. Sex Education. Hau ere baut ikusia. Lehenbiziko temporada, kazkena ez. Dugunto. A ver, eski 3 temporada baina bai abaztu. Igual aurten atra dela goganen urtean bertze bat. Temporada pare bat animetu, 19. 19. Jarriko dugu. La Casa de Papel. Aquí baina. Amabos ez. Estreñatu zen. Amabos fijo zen, baina. Zazpi meretzi urte. Eska bat badire, 6 temporada. Bos, ez tekiz bat temporada badire. Kutiko zi, baget itziarritu nio dola. 3 baino baiago badire. Dema zazpi. 3 partu baino baiago badire nik uste. Bai, amabos, bai, 17. 17. Jarriko dugu. The Good Doctor. Bai, aspaldiko da. Dira... Mediko gazte hori. Bai, dena autista da. Eta maoz garriko nuke. Batu, bai. Eske batu 5 temporada fijo, así que... Narcos. Azkena. Marcos, azkena o azkena ba? Azkena, agertzen. Bazpanea, a ber. 19 ez. 17 da amabos. Eske ez duko ze baina. Amazazpi. Ni beraki polemika entzela kartel batzuk eta propaganda. Noiz? Claro, arroioaren non estrenatu hemen, edo munduen. Munduan. Claro. Amazazpire. Ez dakit. Honekin nire ikera. 17. Jazta. Jarriko dugu. Ine. Ikusita batzuk. Bai. Kontuak ataratzen be. Saiatu naiz, baina. Osorik ez. Serie motzak. 4, 5, 6... 2019 jarri dugu Sex Education. Ikusi duzula, esan duzu baritz. Bai. Zuzena da? Ondo. Bikain, Asa Butterfield aktore protagonista, eta bere sexu kontsulta berezia. 13 Reasons Why. Zautzen duzue? Bai. Nik ez. Ni baino eto zabiltz orduen. 2017? Oso ondo, La Casa de Papel 2017? Oso ondo. Ondo, 13 Reasons Why, suizidioa, izpide duen telesail arrakastatxoa oso, beste La Casa de Papel, A3 Mediak egoitzi, Netflixek erosi ondoren. Bestak beste Euskal Telebistan ikusi digu Merli. Kataluniatik etorrita. 2015 urtean estrenatu zen. Oso ondo. Trukakia. Merli, 3 denboraldiko telesaila, filosofia irakasle bat, eta interes handiko gazteak. The Good Doctor, Narcos, Better Call Saul, eta Trukakia, erabilgarri. Zer bietako bat tan izango da, baina zein. Largo zemeletzen fijo ez. Gaur, aldatzeko, ez? Vale. Bai. Emeretzira Better Call Saul, jauna. Emeretzira, pasatuko dugu Better 17. Call Saul. Erabili egingo dugu. Trukakia, 17-tik emeretzira. Aldatuko dugu. Hola espada. Aldaketa
zuzena izan den ikusiko dugu, edo behintzat 2019 urtekoa den telesail hori. 2019, Better Call Saul? Amabos, Narcos bebai, Good Doctor, amazazpi. Baina argi dago, oierretaritz. Donezeko aitazenekin telesail bat egiteko aitzakia izango dugula noizen, azte lana miluzen. 4.556 euro ja pilaztuta dituzuelako, zoragarri bikote gaur ere. Eta zuek, gozatu telebistarekin, baina tartetxuen miluzen egin, Gozari gabe, agur agur! eh?